Gaurko gure gonbidatua moda aditua da, estilista da, Astindu Ganbara izeneko proiektuan moda euskeraz jorratzen du eta uda honetan nola jantzei jakin nahi balin baduzu, adi bere hitzei. Biba Jokin Aiarregarai! Jokin, ze txaketa modernoa da polita. Ez que Jokin estiloa dauka, baina... Maria, biet. Hori ikasi egiten da baita. Ikasi egiten da? Noski. Ikasi egiten da. Hori gustatu zait. Bai. Ze, bueno... Izan behar da, Izan behar da, Zesan nahi zen, oraindik garaiz gaudela. Maialen, oraindik ikasi ezakegula. Baina dantzatzea bezala da, ez? Trebeago izan zaitezke edo ez, baina ikasi egin daiteke bajazten gauza bera. Entzumo dizugu eta horrek lagundu. Jokin, bixi azteko, zer da momentu honetan armairutik derrigorrez bota behar dugun prenda? Galtza pitilloak. Bai? Bai. Ja. Txalo bero bat. Kostatu zen Euskal Herrira iristea, baina dagoeneko alde egin behar dute. Eta kostatzen ari da alde egiten zenik. Ez ezkibazera gustatzen niri. Ez ditugu behar. Gainera, dira, ez erosoak, ez gorputzarentzako onak, batez ere gizonezkontzako ze gauzak pegatu egidoaz gauza honerako. Nik eskerrak ez ditu da lekarri zen normalan egunero jartzen. Ados, ongi dago jakitea. Eta zer da, uda honetan, bai ala bai jantzi behar dugun hori? Ba, kolorea, ze kosta egiten zaigu kolorea hartzea, eta Euskaldun bezala hori nabarmendu behar dugu ez, kolorea existitzen dela, eta urdinetik, txuritik eta beltzetik ateratzeko aukera badagola. Ados, kolorea. Ondo. Jokin, zu kasetaria zara, moda aditua ere bai, zu moda kritikoa ere bai, ezta? Zer ulertarazten saiatzen zara publikoari, jendeari? Ba, jazteko modu asko daudela, ez? Ez dagoela modu zuzen bat edo modu oker bat, azkenean norberaren handik atera behar du jazten dezun hori, zure izaera irudikatu behar dut, orduan, kritikatu daiteke gauza batzuk, esan dezagun zuzenagoak edo okerragoak direlako arropa egiteko orduan edo gorpuzkerari zer doakion ikusteko orduan, baina inorrez da gaizki janzten, bakoitzak bere erabakiak zerbaitengatik hartzen ditu. Askotan moda ez dugu ulertzen eta hori da arazoa? Bai, askotan bai, eta gainera hemen Euskal Herrian moda asko eukidugu kalitatezkoa, baina oraindik kosta egite zaigu modaren kultura hori sortzea, orduan ez jakintasunetik aritzen gara askotan. Eta jazkera eta estilismoa gauza bera dira, Jokin? Bai, eta ez jaztean norberak bere estilismo propioak egiten ditu, baina berez estilista batek bilatzen duna da pertsona horren izaera nabarmentzea eta bere gorpuzkera aliketa hobekien nabarmentzea. Orduan, galdera. Oinarrizko galdera bat, Ana jartzen duen da, nik jazten dudana, ez da berdina izan behar. Baizik eta bakoitzak erabaki beharko luke bere egokiena. Hori da, bakoitzak bere gorputza du. Estiloa markatzeko bakoitza berea. Hori da. Dana edo... Bai, izaera, gorputzaren forma, hilea, begiak koloreak, ezke danak dauka zer ikusia. Momentua, arratsaldea gaua goiz. Eta gure estiloa ere bai. Hori noski, hori beti. Garrantzitsuena. Hori garrantzitsuena. Eta izakeraz eta izketan ari garela, eta hainbat janzkera eramateko nortasuna eduki beharra dago? Bai, eta lotxa gutxi baita ere kasu batzuetan. Begira hortxe. Baina, hori ere ausardia puntua da, eta hortan, moda gehiago gustatzen zaigunei badaukagu behar hori ez, ausartzeko eta jendeari beste gauza batzuk jantzi daitezkela erakusteko behar edo ardura hori askotan ez, zu hasten zara jazten eta ondoren beste batzuk hasten dira animatzen. Bai, eta beste batzuk aipatu dituzula, askotan ikusten ditugu ez da pertsona erreferenteak edo ezagunak modara edo modu batera jantzita eta pentsatzen dugu ara. Ze ondo doan hori ez da? Baina nik nire buru ez dut horretan ikusten. Hor, zer gertatzen da hor? Ez, askotan jendea ikusten dugunean jantzita eta oso dotore ekitaldietan eta askotan badago profesional bat atzetik jantzitegi hori landu duena, orduan hori da gakoa. Baina beste askotan baita ere da, ez dakigula gure buruan nola jantzi behar dugun, eta hor garrantzitsua da zalantzaiek dauzkagunean profesional baten gana jotzea, ez? Etxea margotu nahi dugunean, pintore baten gana juten gara normalean, edo dekoratu nahi dugunean interioristaren gana, eta kosta egiten zaigu oraindik irudi aholkulari baten gana joatea, edo estilista baten gana. Bai, jazteko ordaintza kostatu egiten da. Hori lehen egon gara, askotan komentatu dugu. Eta gian, arroparen gatik ez, baina profesionalen lanagatik bai. Hori da. Moda kontu ez hitz egiteko, Astindu Ganbara da zure ekimena. Nola salduko dugu zer den Astindu Ganbara? Bada modarentzako euskarazko kutxa bat esango nuke ez. Aspaldi blog moduan hasi zen, egia da jende alpertu zela, Anak hori badaki, ez dute irakurri nahi.
argazkiak ikusi nahi dituzte. Egia da. Bat ere ez. Orduan, bueno, hortik saretara egin nuen salto, eta pixka bat moda kontuetaz, modu harinean hitz egiten dut, proposamen ezberdinak aurkezten ditut, eta beti ere euskeratik. Eta adibidez, zer da, hitzordu garrantzitsu bat balima daukagu gure bizitzan, festa handi bat, ekitaldi bat, edo zirkomeko alfombra gorrira joan behar balima dugu, zer egin behar dugu, zurekin harremanetan jarri, eta zuk lagundu egingo diguzu? Nerekin edo badaude beste profesional asko, baina bai, horretarako gaude, horretarako ikasten dugu, eta zuek laguntzeko presa gaude beti. Horrela, lehen begiratuan orduan, demagun bihar ezkontza bat dugula, ezta? Nola jantziko zenuke, Xabier Sukia? Egia ezberdina dela ezkontza arratsaldez bada, goizez bada, arratsaldez. Elizan, udaletxe batean, zelai batean. Eta lagunena edo aitatxona edo... Hori da, bengan zure papera, adibidez, bere, oraindik gazteak dira, baina bere semeetakoren bat ezkontzen bada, bere papera bat izango da, bestea. Orduan, gauza guzti horiek kontutan hartzen dira. Egia da, ohikoena gizonezkoak trajez jartzea dela, eta zorionez traje horiek geroz eta erosogoak dira. Ez jaz da leheno bezala erosten zenuela, 18 urterekin gala batera edo kotilloi batera juteko trajea, eta 40 urterekin zure lagunen ezkontzan oraindik traje berdina jartzen zenun. Horaitik bat egiten dute, eta nabaritzen. Eta Maialen Arzalluz Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako finalera iritsiko balitz, zu nola jantziko zen? Ona galdera. Begira, nik faltan botatzen dut finalean ausardia puntu bat, ez? Kolorea? Kolorea noski, hori beti, apaltasunera egiten duzuen normalean. Egia protagonista bertsolaria dela eta bertsoa, baina ausardia pixka bat behar da, ez horri ikusi behar da, publikoan ere zeizla dagoen, leheno jendea, ohiko kolorekin eta antzeko joaten zen, eta azkeneko finalean egin genuen errepasoa itzokein adidez, eta leopardo estampatua ikusi genuen, fusia kolore asko ikusi genuen, jende ausartzen da, eta hori holtzan oraindik ez dugu ikusten. Guk ere egin behar da. Hor arazo izaten da gero gai bihur zaitezkeela zu. Eta, baina, bueno. Badugu bakoitzak kolore bat ongi datorkiguna? Edo hori, edo gure izaerarekin doana? Bi gauzak, gure begi koloreek, ile koloreek eta azal koloreak gure kolorimetria adierazten dute, orduan hor badaukagu kolore paleta bat, gure aurpegiari hobeto joango zaiona ez, udaberria bazara edo udazkena, eta hor ikerketa bat egiten da, eta gero badaude izaerak aldarrikatzen dituzten koloren psikologiak. Horren arteko oreka bat bilatu. Adibidez, Xabik horia asko erabiltzen du, hori bere izaerarekin doa. Jarri egiten dira. Eta jatorriarekin agian. Eta jatorriarekin doa. Esan egia, ongi doaki horia? Kontrakoa esaten badut agian ezingo dut orion sartu mendik aurrera. Bueno, orduan bai ez esango dugu. Baina ez doakio gaizki ez. Horia bada. Bueltan oso ondo doakio. Moreno, xamar. Hori da, ze urte guztian zehar ez daukagu. Bueno, nik bai. Nik urte guztian zehar kolore berdina daukat, baina normalean ez daukikoena, ez? Jendeak kolorez aldatzen da, beltzen denean, eta horrerek koloreak aldatu egiten dira. Hala ere, nire aizpak egintzun koloriometria olako zerbait, eta gero kriston roioa zan berarentzako oparia erostea. Kontuz kolorearekin kamiseta bai, baina kontuz... Ja badakizu ze kolore. Udazkena da, udazkeneko koloreak. Oin badak kontrolatuta galera bai. Ikerketa egiten duzunean, ematen dizkizugu oialtzatitxoak zure koloreekin, eta orduan horrekin juten dira erostera, normalean ondoren. Ez eman ideiarik etxako? Aurten gaztea sarietan zure estilismoa presente izan da, euskal diseinatzaileen jantziak jantzi dituztelako esatariek eta aurkezleek. Zer lortu nahi izan duzu horrekin? Euskal Herrian bada moda asko, modan profesional asko daude lanean, eta tamalez asko kanpora joan behar izaten dute lanera, ez? Eta bertan ere sortu behar dugu aukera lan guzti horiek erakusteko. Orduan horrelako ekimenetan, etxe barruan lan egiten duzuen jendea jazteko aukera daukagunean, garrantzitsua da, ez? Horrera bilitugun marka asko, Bartzelonan adibidez ezagunak dira, eta etxean bertan ez ditugu ezagutzen. Orduan saiatu behar gara horrere aberriaren maitasun hori bultzatzen. 0 kilometro, ez? Hoi da. Jokin, ezagutu ditzagun pixka bat, nor nabarmenduko zenuke? Hor, badaude, hainbeste nabarmentzeko ez, adibidez nik asko maite duten jaut, mutilentzako gauza oso ezberdinak egiten dituelako ez, horrelako gauza jazteko aukera ematen dit, koloretan asko usartzen da, ze gertatzen da? Berak Bartzelonan alde egin behar izan zuela, ikasteko, lan egiteko, bere marka sortzeko, baina ona bagatoz ere, dauzkagu Goiuri Unanue, Iraia Oiartzabal, Ederra Aurre, badaude marka asko, non etxean bertan egiten duten lan, eta segur nago beraien herrian ezagunak direla, baina ondoko herrian adibidez ez dituztela ezagutuko, eta kilometro batzutara dauzkate. Eta referenteak oso garrantzitsua dira, ez da? Bai.
Eta bertakoak bali medira, asko zobe. Hobe. Gaztea sarien ondoren, komentario asko izango ziren jantziteriaren aldetik, zu mezu jaso zen dituen? Egia da, lehenengo mezua izan zela, pixka eta ausarta zela proposamena. Egia da, bueno, gaztea bada etxe honetan, ez, gazteena eta alternatiboena, eta hori ere irudikatu nahi genuen, ez, beraie jazterako orduan, baina inbeste tool erabiltzea, gardentasunak erabiltzea, Julenen kasuan arnes bat jartzea, oraindik Euskal Herrian hori kosta egiten zaigu onartzea. Baina niri asko gustatu zaizkidanak. Bai, ezberdin eta gaztea, modernoa. Eta postu bat azkenean, horrelako ekitaldi batean. Zu aditua zara, baina adituei eta onenei ere gertatzen zaizue, esate baterako pertsona baten zerbait pentsatu, itxura bat irudikatu, gero jantzi eta esatea, Bai, hori askotan pasatzen da, guk askotan paper gainean edo argazki batekin egiten dugu lana. Oso arraro izaten da, aukera aukitzea, pertsona joan, neurtu, egin behar dituzun azterketak guztiak egitea, orduan, beti eraman behar da, A, B, C eta D plana. Kasoietan, ezin duzu, adibidez, gaztea sarietan, ni azaldu nintzen bakoitzarekin, aukeratutako arroparekin, baina neuzkan bakoitzarentzako beste aukera pare bat kamerinotan bazpare, apurtzen bada edo momentuan ondo geratzez bazaio, ze zuk gaur egiten dituzu probak, eta mendik aste beteragian bere taila aldatu egin da. Eta modaz ari garela, Moriartitarrek Balentziaga telesaila ere grabatu dute, bertan izan zara lanean. Zuk figuranteen jantzitegia, eraman duzu okerrezpa gauda, zein izan da zure lana? Osan egon naiz, figurazioaren lan talde barruan, laguntzaile bezala lanean, eta hor egiten dena da, zuzendariek markatzen dituzte pertsonai batzuk publiko artean egon behar dutenak, eta horiek sortzen dituzu arropen bitartez. Garai bateko jantziak izango ziren, ez da? Hori ez da erresa izango, dokumentazio lana handia egongo da hor? Kriston dokumentazio lana dago, eta horretan beti ez da ikusten, baina lantaldeak film bat edo telesail bat egin aurretik askoz lehenago hasten dira lanean, hilabete askoz lehenago, liburuak begiratuz, argazkiak aztertuz, ikerlari ezberdinekin hitz egiten, eta kasu honetan gainera horren figura importantea izanik moda munduaren barruan, jantzitegiak garrantzi gehiagizko hartu zezaken kasu honetan. Aurreko baten barkatu inguru bat egin zuten Moriartitarrak eta kontatzen zuten hori ez, nola askotan, serie hori jantziak berak eramaten zuela nola egin trama. Jantziek beraiek, eske jantziek hor kontatzen dute asko, momentua, dena. Amarkada bakoitzean patroiak aldatu iten dira. Pentsa ze presentzia hartu duten jantziek, ez da hartuko duten telesail horretan. Orain galdera zailak, zure hitzetan, Jokin, nor da bere lukagatik zuk miresten duzun euskalduna? Uau! Gizonezkoetan oso argi daukat. Nor? Bulegoko abeslaria, Tomas. Tomas, abai? Hori izan behar asko zaintzen dute. Asko zaintzen du badakitelako estilista batekin egiten duela lan, gainera nere oso gustoko den estilista batekin, asko lantzen du bere irudia eta ausartu egiten da berdintza zer esango dioten, eta hori eskertzen da ze atzetik datozen gazte guztientzako erreferentea da. Bera talde osoak. Jokin dena ondo geratzen zaio, hori ere egia da. Baina hori oso landuta dagoela. Hori badakit, ordua pasatzen dituzten. Eta emakumeetan? Emakumeetan dauzkat bi erreferente. Bat euskalduna da, baina ez du euskeraz lan egiten, Jera Paperlight, ze gustatzen zait azkenean bere bizitza oso erakusten duela modaren bitartez, eta berak badauzka esan dezagun gorputz normatibo bat, baina mundu guztiarentzako hitz egiten du, truko asko ematen ditu, kameratzen gertatzen diren gauza horiek, zerbait kolokatzen dezunean, bularra zaten, horrelako gauzak erakusten ditu, errealtasun batetik egiten du lan, ez? Eta beste bat, Ana Goitia. Gorputz guztiak representatu egin behar direlako, eta Anak adibidez horrez dezu inoiz lotxarik euki beti ausartu zara, argi auki duzu zure gorputza nola jantzi behar den, eta hori oso ondo zabaldu duzu bestei, ez? Laguntza ematen du beste norbait ikustea, zure gorpuzkerarekin edo gorputzez normatiboa daukanean, eta zer jazten duen, nola egiten duen, ze ausardiarekin doan kalera, eta hori eskertzen da, eta oso berrezkoa da. Eskerrik asko. Ze momentu polita.